Urte bete atzera gaiurra atzamar puntarekin ikutu eta gero, zauria zabaltzen joan zaioeten gabe Bilbao Basketi. Gorka piztu zuen argi gorria urte bukaeran, taldeak milioi euro behar zituela esanez, jokalariei eta ornitzaiei ordaintzeko. Bi epea urrekusi zuen arazoari konponbidea emateko. Irten biderik ezean, zaleen aserre azaleratu zen. Eskaera bakarra zen, akzidu nagusiak jabetzari uko egin berzion. Tale kudeatzaile iritsi zen eta itxaropena biztu zen berriro, baina bere ala lehen muturrekoa etorri zen kudeatzaile berriek iregarritako babesleak atea itxi zuen ez ustean. Joklarien pazientzia gortzen ari zen eta Real Madridien aurka jokatu ostean, huelgara joko zutela plazaratu zuten. Deialdia bertan bera utzi zuten arrinda taletik kanpoan zela bermatu zitzaielako. Hala ere, zor zitzaien dirutzaren arrastorik etzegoenez, soldata bermatzeko azebek duen diru poltsara jo zuten. Berreundagoita amasei mila euro horiek ez ditu itzuli Bilbao basketek lau iabete terriko joan etorriari bukaera amantzion batzarrak. Xabier Jon Dabali zuten presidente berriro. Zalei babesa eskatzen ahurtu zuen denmoraldia miribian bertan. Denbora irabazteko administrazio kontxeiu berriak aurre konkurtsoa eskatu zuen eta Sito Alonso lotu zuen aurrerantzean entenatzai izateko. Ekaina bukaerako batzarrean 6 milioiko zorra onartu zuten arduradunek, baita bidergarritasuna bermatuta zegoela esan ere. Joklarien zorrak itatzeko epea gortu eta gero, Bilbao Basketek ezin izan du eman izenik ACB Ligan.